Musika baino artista bat pentsatu dut aukeratzea batez ere sekulako eragina eduki duelako nire ibilbidearekin, ez? Eta nola ez hori James Brown jauna da, Godfather edo padrinoa, eta bueno, beraren esker beste dena sortu izan delako, ez? Punk musika, hip-hopa, hausa, disco musika eta bar eta bar. Ez da izango bat, baizik bi, 1972an argitaratu zen Akelarre sorta bat diskoa, Euskal Herriko Herri Gogoan disketxean kaleraturikoa, William S. Fisher, afroamerikar artistarena. Disko hau bitxia da batez ere Euskal abesti herrikoien moldaketa bat duelako, ez? Moldaketa hori musika beltza, soul, funk, jazz, groove eta psikodelia ikutua duen jantzi horrekin egina dago. Eta, bueno, 1972an kaleratu zen, aurten 50 urte betetzen dira, eta horren aitzaki horrekin, elkarrekin egin dudan bilduma proiektu bat, Katebegiak izenekoan sartu dugu kantua, eta elkarrekoak argitaratu dute hori, jendeari erakusteko vinilo formatuan noski. Eta beste bigarrengo diskoa, honek zerikusia dauka nire musika ibilbidearekin, musikaria esaten dudanean disko jartzailea, da De La Soul is Dead, De La Soul hirukotearena, New Yorkeko hip-hop talde ospetsuarena. Ez da haien lehen diska, baizik hirugarrena, eta nahi sekulako eragina eman zidan disko hurak, eta ikusi nuen beste motak ezberdinak zeudela musika sortzeko, ez? Kolaxak eginez, samplerraren erabilerarekin beste diskoko zatitxoak hartu. Kantu bakarra. Zaila da, ez? Orduan esango dut, azken aldian asko gustoko dudan kantu bat. Da Nigeriar rapera bat, Londres hirian bizi dena, Little Sims izenekoa. Bere azken diskako Point and Kill diskoa sekulakoa iruditzen zait, Afrikar ikutua duena, eta bideoklipa erabat gomendagarria da. Beti gustatu izan zait Lelo bezala, ez? Don't worry, be happy, nire itzaiagatik, eta Bobby McFerrin handiaren abestia eta hitza. Eta bigarrengoa, asko ere gustatzen zaidana, da Fight for Your Rights. Izatez, izenburua Fight for Your Rights da, baina gero jarraitzen du To Party edo For Party, ez? Festa egiteko burrukatu itzazu zure eskubideak, ez? Eta nola ez Beastie Boys taldearena, ez? Egingo dut hemen nolabait nireganatu galdera, ez? Eta zentzu honetan, aipatuko dut, demagun azken 20 urte hauetan izan den nire inspirazio edo, esango nuke, kontuan hartzen dudan ekoizle, musikari eta disko jartzailea. Ez duzen Will Holland izena du, erresuma batukoa da, baina denok ezagutzen dugu hobeto Quantic bezala. Estiloak oso antzekoak ditugu, musika beltza afroamerikarra, berak eukizuen soul talde bat, Quantic Soul Orkestra, beranduago Kolonbiara joan zen, eta kumbiarekin eta egin izan ditu hainbat disko jartzaile gisa ere sekulakoa da, eta sorte handia dut, elkar ezagutzen gara, Euskal Herrian egon zen, bitan, eta elkarrekin egon ginen, eta oso roiona, eta Quantic. Niri gustatzen zait hemen gertu urtero ospatzen den Donostiako jasaldia. Trinitate Plaza, klasiko bada, bertan ikusi izan ditut hainbat artista handi, ez? Pharoah Sanders, Charlie Palmieri, Sly and the Family Stone, noski Kursala ere Kursalean ikusi izan ditut Erika Badu, berriagoak, Christian Scott, Caetano Veloso eta holako artistak, eta baita ere asko gustatzen zait Victoria Eugenia Kluba, dala, tokiko klub txiki hori, eta bertan ere, jazz estiloko taldeak ikusteko sekulako lekua iruditzen zait. Sonar jaialdia Bartzelonan, adibidez, ezin dut ahaztu 1988 urtean, bertan jo genuela Digi 11 edo Digi 11 proiektuarekin, Javi Pez makinetan, Mikel Abrego pintza baterian, Luis Camino perkusioan, ni neu baxuan eta teknikari gisa Kaki Arkarozo.
sekulako boloa izan zen ura, gerora ere 2000 urtean DJ gisa ere aritu nintzen, sonarren, eta bueno, oso memorablea, beranduago, hori da, 2014 urtean deitu zidaten pintxatzera juteko erresuma batuko Glastonbury jaialdi erraldoiara, eta esaltzen sekulako esperientzia, aste oso batean, bertan egunero estenatoki batean pitxatu izana, eta jaialdi izugarri hau ezagutzea, ez bakarrik ikusle bezala, entzunle bezala, baizik jotzen. Bai, 2018 urtean gogoratzen naiz BBK Lifera joan ginela, ze David Byrne, Talking Headseko abeslari eta partaide hoiak eman zuelako sekulako kontzertua, berazken disko edo proiektuakoa, American Utopia izenekoa, eta justo hasi zen kriston euri zaparra da, momentu hortan. Eta hor gelditu ginen, ez dakit zenbat, 100 lagun flipatzen, ze atera ziren holtzara, hanka utzik, denak trajez jantzita, 12-15 lagun, eta hanka utzik eta sekulako kontzertua eman zuten dana inalambriko sistema erabiliz. Eta hori da ahaztu ezineko kontzertu izugarri bat. Bai, duela 4 hamarkada esango nuke, 80 hamarkadako lehen urteetan, eta pagarekin azkenik kasetak erosten nituen, eta azkenik eukinuen diru pixka bat, ez dakit 2000 edo 3000 peseta, eta erosi nuen The Clashen Sandinista disko vinilo bikoitza. Azkenengoa, zuzen, bigarrengo eskuko plataforma horietako batean diskok zen, erosi nuen Euskal Herriko jazz aintzindariko talde baten viniloa, Eider Jazz izenekoa, eta hau ere, Sandinista diskoa grabatu zen urte berean grabatu zela, 81 batean, IZ estudioan, eta Gonzalo Tejada handia zegoen bere baitan, Eider Jazz. Venga, yo.